duen zerbait da. Ez dira produktu kosmetikoak, ez dire gehigarriak, eta ez dire, medikazio inizente bat. Hasiera batean, sortu ziren gaitz metabolikoei aurre egiteko, batez ere diabeteari aurre egiteko, eta benetan ikusi zen, pisu galera handia eragin dezaketela. Baina atzean mekanismo oso komplexua daude eta indikazio oso argiak, albo ondorio asko dituzte. Zer egiten dut ez aski? Vale. Izugarri ezagun bihurtu dira, pisua galtzeko duen gaitasunengatik, baina berez, diabeteari aurre egiteko sortu ziren. Egia da, azken aldian, Hollywoodeko irudiak ikusten direnean, Oscar sarietako alfombra gorria ikusi denuenean berriro. Eskapau. Beldurra ematen du. Oraintxe estreinatu berri da Euforiaren azken denboraldia, telesailaren azken denboraldia, eta mundu guztiak esaten du, Ozempikaren eragina izugarria dela, hain gazteak diren aktore horien artean ere izugarria dela. Erakontu da ez garela esatez aspertuko, berez medikazio hau, esaten ari zaren bezala, diabetesari aurre egiteko zen, ez diabetesa zuten gaixoei laguntzeko zen. Bai, bigarren motako diabetea, ez lehenengo motakoa, ze odoleko azukrea kontrolatzen du. Eta hortaz oso lagungarri izan daiteke. Baina ikusi zen, gozea murrizten zuela, eta pertsona asko gutxiago jaten zutela. Gutxiago jaten zuten ondorioa zein izan da, pisua galtzen zutela. Eta hortik etorri zen gaur egun duten oihartzun mediatikoa. Bulgogi, Munjaro, esalako izenak geroz eta gehiago entzuten dira, askotan ia mirari moduan aurkezten dira, baina albo ondorio ugari dute, eta ikusi behar dugu, benetan argazki handian zer dira, ez? Alzaiako egiten orduan argazki handi hori egiten. Konta igutu zer gertatzen den benetan gorputzean. Bale. GLP baten antzekoak diren, hormona horren antzekoa den farmakori gorputzak bere sortzen duen hormona bada, baina sintetikoa, imitatzen du. Orduan, jan ondoren, batez ere bestean, askatzen da. Eta hainbat efektu ditu. Alde batetikan, pankreari nolabait esaten dio intsulina gehiago eskatu behar duela lehenago metabolizatzeko glukosa guzti hori, eta urdailean egiten duena da, zukalako batean sentitzen duzu zaudela oso beteta. Oso beteta zaude eta gainera urdaileko guztuketa moteldu egiten du. Hortaz, garunak esaten du, ez jan gehiagoz ezin duzu. Bale, hau da, pertsona batek lehenago sentitzen du nahikoa jan duela eta denbora gehiagoz mantentzen du betekada sentsazio hori. Horregatik, botika horiek erabiltzen direnean, asko pasatzen dute lehen aldiz eta nire ustetan hori izan daiteke ere bai. Bueno, más o menos.